izan dela mundu osoan eta Euskal Herrian ere eman diren borroka hoien guztiei ikusgarritasuna eman diena, eta azken asteotan holan, ez, desente mugitu duena nazioarteko panorama. Hau pasa ondoren uste dugu olatu hau ez dugula utzi behar, orain tsunami bilakatu beharra daukago eta hori egin beharra daukago gure herrian, hemen Euskal Herrian. Eta asko daukago egiteko, ekintza zuzenaren bidez, desobedientzaren bidez eta boikot komun baten bidez, antolatua. Utzi behar dugu sionismoa aizerik gabe, eta aizerik gabe ustea da ekonomikoki ez finantziatzea gaur egun dagoen holokaustoa. Eta mahai gainean jarri duten sasiko bake prozesu hori da prozesu horretan jarri nahi duten beste pieza bat. Eta horren aurka borrokatzea da, justu kalera ateratzea, 15ean daukagu beste aukera bat, eta hori izatea abia puntu bat mundua gelditu arte. Ezin dugu utzi hemen jendea jarraitzea, hemen Euskal Herrian, Euskal Herriko jendea jarraitzea negozioa egiten holokaustoarekin. Eta hori gerta dadin, palestindarrek askatasunez bizi ahal izateko, bermatu behar ditugu eskubide oso zehatzak haientzat. Eta da, lurraldetasuna, bueltatzeko eskubidea eta autodeterminazioa. Eta hori da, benetako irtenbidea, gainontzeko guztia ez du balio, eta historiak hori demostratu du.